Bueno, baldintzak nola kokatu kasu honetan. Hemen jarriko genuke berdin, si, parentesia ireki, eta hau, bosta baino gutxiago badin bada, komilen artean jarriko dut nahi deten baldintza ez, gainditua. Itzi parentesia, punto eta koma, falta zait ikusten dezuten bezala. Hor zerbait daukat. C4 menos que sí. Zeratikan punto eta koma horrezegatik lehen aipatu deguna, punto eta koma edo bestela jarri behar deguna da zer gainditua. Hor ikusten dezute ez jartxagatik bukaran zer nahi deten asaltzen zaitela falso. Bai? Ba hemen berdin egingo genuke, diferentzia izango litzateke hemen berdin, hau, minus bost, punto eta koma, eta jarriko genuke, punto eta koma, komilen artean jarri behar duguna da, K2. K2. Punto eta koma edo bestela K3. Konturatu zaitez, zenbat testoa idatzi behar badin bade komilen artean jartzen den, baino erreferentzi bat, gelaska batena egiten badin badet jarri behar dut ez dut komila jarri behar. Edo zenbakiarekin berdin. Claro, hemen falta zaitena da error en la forma, noski, eta así zer, igual así, parentesia, H4, orain, bai. Eta orain falta zaizki dolarrak, noski, oso ondo, eta jarriko benituzke hor dolarrak, eta hemen ere dolarrak, aurrekuan ez. Bakarri jarri behar deguna da atzeko aldian ikusten dezuten. Erreferentzi honekin jarriko genuke ez gainditua hemen. Beste hizkuntza batian nahi badin badegu edo gainditua. Horrela ja daukagu automatikoki ja dena eginda. Ados? Bueno, hemen daukagu berdin. Bueno, kasu honetan, zutabe honetan daukaguna da bataz bestea eginda. Zerrena, honena. Eta ematen di bataz beste hori. El promedio, hor, promedio eta copy paste danean. Gero bestaldetik daukaguna da la condicional lehen egin dugun berdin-berdina suspenso aprobado ez gainditua edo hemen ja daukaguna da lehen azaldu duguna. Aurrenengo baldintza izango litzateke eta aipatu dugun bezala ordena hirua lehen da bizi, baino gutxiago, bosta baino gutxiago, 6 baino gutxiago, eta horrela. Eta bukaeran jartzen dio, edo bestela sobresaliente. Horrela oso daukagu berdin, gelaska hau, hirua baino gutxiago badin bada, muy deficiente, insuficiente, suficiente. Eta parentesiak punto eta komaz baldintza zi jarri eta beti irekitzen dugu.
Eta bukaeran punto eta koma jarriko genuke sobresaliente. Eta hemen, berak automatiko, ireki badin baditu bost baldintza, hemen bukatu behar ditu bost baldintza horiekin. Daukagun abantaila honekin izango litzateke hau. Ctrl C hemen jartzen badin badegu, dena automatikoki eukiko genula ja euskeraz. Edo beste hizkuntza bat. Bueno, hemen, beste aldetik ere. Ikusten dezuten bezala horra daukaguna da formato condicional. Resaltar reglas de celdas. Si es menor que. Orduan, si es menor que 5, nik aukera ematen diot esateko nik nahi deten bezala azaltzia. Horrezegatik daukat hemen ja kolore desberdin horrekin. Hau ja zizan, nik usan dut, baldintza hau, aukera daukau 2013ko bertsiotik aurre, amarretik, 2010etik aurrea. Horrekuan ere ez dakiz seguru daukagun, ala ez baino bai. Orduan, ja daukagu aukera hori. Hartzen dugu rango guztia eta automatikoki esaten dio ja baldintza. Ados?